Oso garrantzitsua da kooperatibismoa eta gizarte erronkak etengabe konexioan jartzea. Modu horretan, enpresa kooperatiboak proiektu edo egitasmo ekonomiko, sozial, kultural, zabalago batekin konexioan jartzen dugu. Adibidez, hor mahai gainean dugun desafio importantea enpleguarena da. Nola mantendu eta nola sortu hemen enplegua. Eta ez edo nolako enplegua, ez enpleo prekarioa, baizik eta denboran iraunkorra izango den eta kalitatezkoa izango den enplegua. Asuntoa ez da bakarrikan aberastasuna sortzea, asuntoa da sortzen den aberastasuna modu justuagoan banatzea ere. Hor badugu Euskal Herrian etorkizunari begira ere erroka importantea, eta gure iritziz kooperatibak horretan ekarpen importantea ari gara egiten. Eta etorkizunari begira garrantzizkoa da ongizate individuala eta ongizate kolektiboa uztartzen dituen kultura bat elikatzea. Mondragon Unibertsitatearen ikuspuntutik horretarazko funtsezkoa da hezkuntza. Batetik hezkuntza tekniko-profesionala eta bestetik hezkuntza kulturala edo humanistikoa. Adibidez, digitalizazioaren erronka dugu mahai gainean, batetik teknikoki prestatu beharko gara erronka honi aurre egiteko, baina bestetik teknologiek pertsonek harremantzeko moduan nola eragiten duten ere hausnartu beharko da, eta aurrera begira digitalizazioari ikuspegi humanistiko eta sozial batetik ere erantzun. Eta horrekin batera generoaren erronka aipatuko dut ere bai. Erronka horrek ere bai gure kultura, bai gure egiteko moduak birpentsatu beharra jartzen du mahai gainean gizarte bezala eta baita kooperatibetan ere. Amaitzeko hausnarketa, esango nuke etorkizunari begira oso garrantzitsua dela enpresa proiektu sendoak dituzten kooperatibak eraikitzea, eta aldi berean oso garrantzitsua dela proiektu sozial erakargarria duten kooperatibak eraikitzea. Norabide horretan ere berritzaileak eta aurreratuak izatea. Gure esku dago momentu honetan gizarte konpromisoari dagokionez kooperatibetan salto kualitatibo bat emateko aukera, eta zentzu horretan lankiren bokazioa bada praktikan kooperatiben bidelagun izatea.